Kaixo artistak, hementxe gaude gure zein daia 15. kapitulua. Bai, 15. kapitulua ñoñosti, eta ikusten duzuenez pilo bat kamioi ikusten dira hor, eta hemen hau nahiko haundituta dago. Beraz, horretarako truko bat dago, network multitoolekin, orduan egiten da hemendik hona, eta laguntzen, ikusten, segundo. Eta bitu zenbait kamioi daude. Kamioi hauek zeintzuk dira? Kamioi hauek dira hori portuan daudenak. Orduan, zelan egingo dugu haiei irtera emateko kontua da edo merkatu bat edo lantegi bat. Orduan guk biak sortuko ditugu. Beraz, komunikazio ona egoteko jarriko dugu justo, nahiko hurbil, ezta? Orduan horretarako agian aproposena da justo hementxe lantegia, eta ja merkatua jendeari gustatzen zaionez, saiatuko gara pizka bat hurbilago jartzen. Baina ea lortzen dudan. Anarkia jarriko dut berriro. Hortxe. Hemen ez naiz gogoratzen zer zegoen. Bai, baina zer beharko da hemen? Aparkaleku batzuk jartzea. Orduan, aparkalekua jarriko ditut horrela honekin. Parking, a ver zer dagoen, bai, horrela. Nahi ditut, ja eginda daudenak, ez naiz komplikatu, ez dut komplikatu nahi. Orduan, txikitsu bat jarriko dugu. Horrela, ezta? Eta mugituko dut, ez omen duelako nahi, mugitzea. Horrela, aukenduko dugu. Horrela, molestatzen dutelako. Eta beno, ea nola doazen, hori bai, hori jarri baldin badugu. Ja ikusten duzuenez, ez du asko laguntzen, agian gehiegi daudelako, baina ja poliki joango dira hori egiten. Lehenengo gauza, suabe. Dugu. Eta kamioiak datoz. Eta interesgarria da ikustea, agian kamioi hauek nora doaz. Esportando, oraindik esportatu egiten dute, baina ja gutxi barru egingo dute zer. Hemen jarraitzen du mugimendua, ikusten duzuenez, badirudi jendea, edo agian sentsazioa izan dut, institutora edo ikastetxera doazela, ez dakite, hortxe zalantzan nago. Hemen trafiko handia omen dago, orduan ea pizka bat konpontzen dugun. Normalean horrela automatikoak egiten dugu. Horrela abiadura hartzen duten. Pizka bat atzerago. Listo. Eta hemen ere bai. Horrela. Horrela normalean automatiko gizu zer egiten du ez. Eta horrela abiadura handiagorekin egingo dute dana. Gero, ikusten duzuenez hemen jende asko mugitzen ari da. Horrek esan nahi dutela joa industriara. Beraz, jarri ezaiegun aukera bat ara joateko. Orduan, horretarako bide bat jarriko diegu. Horrela,
Eta horrela, eta ikusiko duzu zenbat pertsona joango diren orain. Hala ere, ikusi dudan moduan, aukera ere eman behar dugu jendeak aparkatzeko. Hau beti jartzen baldin badut, jendeak ezin du aparkatu, orduan behintzat den ondoan jartzea aukera pizka bat haiek aparkatzeko. Eta ia naiz gogoratu, baina bai, parke bat egingo dugu, begiratu letrak, zeharraro daude. Parke bat jarriko dugu hemen, orduan parkea jartzeko erabiltzen da atala. Momentu zau dago jarrita, eta joango gara gauza jartzen, adibidez, plaza bat hemen. Zer gehiago? Plazaren ondoan agian, kafetegi bat. Kafetegiaren ondoan eta inbeste leku ez dagoen lekuan. Bigarrena, informazioa ere, justu zarreran. Gero, sakea, hementxe, jar dezagun beste bideo bat. Horrela ez da jartzen, ez dauka zentzurik. Jarriko dugu bidea random. Hori da zaidana gustatzen. Horrela. Bestela jendea hasten da parketik ateratzen eta etxait bat ere gustatzen. Duan honena da harresiak horrela jartzea. Alberdin da jendeak kolatzea, ala eskolatzea, kontua da. Zein da kontua? Betikoa, ez da, umeak parkean baldin badaude, arriskutsua da. Arriskutsua da, ez baldin badaude harresiak. Besteko. Horrela, bestuta daude txikitsuak. Ados. Horrela. Eta orain zer falta da. Neri gehien gustatutakoa. Hau ze urarena, ez dakit aukera dagoen ura jartzeko. Baina neri gehien gustatzen zaidana, dut hau asko molestatzen zaidanako. Kolumpioak dira. Gauza bera, hemen ere jarriko dut. Hau ez gustatzen. Mugituko dut. Horrela. Estela liatuko da asuntoa. Eta behitu. Ja liatu da. Artista liatu da. Zer gehiago jarri aldugu? Hori. Salto egitekoak, ez da? Salto. Horrela. Beste bideoa jarriko dugu hemen horrela. Nere ustez kolumpio gehiago, Kolumpioak ikaragarri gustatzen zaizkit. Itortzen dizuet. Eta beste sake bat. Gero jendea hor lasai egoteko lekua. Momentu horrela, ez da gero bankuak eta gauzak gaude, jarriko dugu ere hau zen. Horrela. Kuriosoa delako. Hortxe. Karo, parke bat da eta zuaitzak ere jarri beharko dira, ez da, bestela. Baina, Horrela. Txikia. Eta bintzat inguratuko dugu. Ez da. Eta ez badu nahi.
Hor jartzen dugu horrela. Hartzen dugu edozein zuhaitza, gustatutako zuhaitz bat. Rapela, markatu, kopiatuko da ditut. Koton, non zaude. Jarriko ditugu hor batzuk, altuak. Bueno, agian ikusten duzu hemen goian abizu bat urarena. Hori da Santa Clara Irlan. Ez dugulako ura jarri. Vale. Pizka bat, Hala, momentuz, horrela. Zeran garatzen da, gustatzen zaizue? Beraz, parke bat jarri dugunez, bueno, zer jendean mugitzen da hortik? Mugitzen da. Zer egingo dugu hemen. Agian, beste etxe lerro bat. Horrein mugituko dut, hauze. Horrela, eta etxea. Baina orain etxeak jarriko ditut, altuak eskaera handia dagoelako. Hemen ere bai, Orduan, horrela. Eta lehen esan dizuet zelan doa autobus hau. Bueno, ez doa inbeteta, agian egin beharko dut. Beitu, orain zer? Esportando pescado topera. Jolin, agian orduan komenigarria da hori, biltegi bat jartzea. Agian biltegi bat jartzen badut lasaiago egongo da zontua. Orduan, jartzen badut Euskaro haiek egiten dutena, pues izango da hau. Bueno, ez dut uste, bai, produktos fabrikados únicos da haiek egiten dutena. Hemen arrainak, eta arrainak, bueno, ez dakit erabiliko duten, a ber. Baina ikusten da nahiko txo, egiten direla. Momentuz horrela utziko dugu. Badirudi hemen falta dela hor jendea hiltzen bada holakoa. Eta horrekin batera nire ospitaltxo bat jarriko dugu. Biak batera. Zuhiltzaileak daude, hala ere arriskutsua da. Polizia zelan dago, ondo. Eta jo. Dana doa topera, Jarriko dugu zehozer, Santa Claran. Bueno, hemen berkatu, baina jartzea dutu eriak barruan, bueno, bai, hori egiten da. Bai, ez da. Bai, egiten da. Baina agian hauek jarriko ditugu hemen goian. Eta orduan, bueno, behintzat jarriko ditugu horrela.
momentuz horrela. Horrela, ezta? Kurioso ala ez? Zer iruditzen zaizue? Jarriko ditugu etxetxo batzuk hortxe? Horrela? Zer iruditzen zaizue? Hementxe... Baina... ekologikoagoak, ezta? Eta ekologikoa jartzeko... Bueno, adosatuak... jarriko ditugu. Adosatuak eta autosuficientes. Hau zer gertatzen den. Santa Clara. Ditu Parque El Retiro jartzen du eta ez. Santa Clara, jo, imaginatu ez dela Santa Clara. Lara, mente. Santa Clara. Eta estiloa, momentuz. SBS eta horrela. A ber elektrizitatea. Nola duan poliki-poliki. Saiatuko naiz, hainbeste atentzio ez deitzen. A ber horrela. Eta polizia jarriko du, bada, garitilla bat jarriko du. Eta denda baten bat, ezta? Denda justo... beraien ondoan. Eta hemen etxe lusuzkoak ez, hemen jarri behar dugu itxasabri bat, ezta? Abera gertzen den. Bueno, momentuz zer topatu arte. Hauze jarriko du. Gustatzen zaizue? Jarriko diegu hor... bidetxo bat, ezta? Ez baina horrela ez, Mikel. Bai. Eta zuaitzak, ezta? Claro, gero zaburra ere faltako da. Jo, baina eske birziklatzen zentro bat jartzea hemen. Oso garragarria da. Baina, bueno, egin beharko da. Zer egingo du, ba? Hau zer gertatuko den jendearekin. Bale, hau honekin ez du funtzionatzen. Ganaderos minera, pues es que vienes. Bai, sortutako arrainak agian.
Eta merkatua, zelan doa. Bueno, badiru dizu zer dagoena. Eta ura non falta da. Bai, hemen falta da. Bueno, zeidu ditu zaizu ideia. Agian esango duzue burutik jota nagoela. Izan leike. Zergatik ez. Ezta? Komertxo gehiago jarriko bai. Etxen ondoan. Bueno, gauza batzuk egin ditugu, ezta? Bueno, ikus dezagun zelan doan lerroana, zebestela, joske bituzen bajen dagoen itxaroten barbaridade bat da. Jarri beharko dut zeu zer. Ez que zer jarriko dut. Zora hemen utxa da, zenba jende dagoen. Eta hemen ere itxaroten esaten da, ikusten da behar dela garraio bidea. Orduan, kapitulo honekin bukatu baino lehen ja emango dut aurrera pasu itxera. Jarriko dugu. Teleferikoa. Hala. Ez dakidana da. A ver, Zazerretu nirekin, Ez zazerretu nirekin. Nik egingo dut zoramena. Ez dauka zentxorik horrela. A ver. Horrela bai. Ez. Horrela bukatuko dugu, Horrela pizka bat. Venga, orduan. Aber garraio bidea. Nola egiten dugun?
non dago metroa? Metroa, non daude autobusak? Hemen? Geltoki bat dago? Bale, momentuz utziko du horrela. Eta jarriko dugu ondo. Ura beharko du. Elektrizitatea ere bai. Eta berzen bat pertsonek erabiltzen duten. Hori batez ere. Ja, komunikazio gehiago jartzen baldin baditut, nabarituko da. Eta hau agian konponduko dugu pizka bat, bestela pena handia da. Orduan, jarriko dugu beste geltoki bat hemen, ezta? Eta horrekin bukatu aldugu. Hori orain desblokeatuko dut honekin. Eta jartzen dut. Hori da, listo. Orduan. Justo. Honena pausatuko dugu bideoa eta jarriko dugu ruta ferroferris. Vale. Eta listo. Zer gertatzen den. Emango diogu abiadura bukatzeko, zer gertatzen den. Etxiko du pizka bat. Zer gertatzen den orain. Jaitsi duen ja kopurua. Poliki, esketanak doaz topera. Baina, bueno, garapena da, ezta? Hemen zer dago. Bueno, bintzat. Hemen, gauzak jartzen dira, aldatzen dira. Hemen zer, jendea doa. Ba omen doa. Industria gehiago behar da. Akaro kutsadura, kontuz kutsadurarekin. Jarriko ditugu zuhaitzak. Bintzat. Edo hemen jarri dezakegu parke bat edo. Industria gehiago behar bada, industria gehiago behar da artista. Zer egingo dugu? Industria gehiago.
Horrela. Momentuz horrela. Zer daukagu. Polizia esaten du. A ber, non behar da ura. Hementxe. A ber, nola sokaz. Jendea dago? Topera dago. Bai. Funtzionatzen du. Ze ondo. Osten naiz. Momentuz horrela utziko dugu. Bueno, artistak zer? Gustatu zaizue? Claro, momentuz unibertsitateri pez. Utzi barru jarriko dugu unibertsitatea. Bueno, kapitulo honetan, parkea, ezta? Teleferikoa, eta Santa Clara Isla pizka bat egin dugu, ezta? Gustatu zaizue? Beste bat arte artistak